Imaginatzen alduzue mugitzeko urritasuna duen pertsona baten bizimodua, bere gurpildun aulkiri gabe. Eta ikusmen urritasuna duen arena, bere makulluri gabe. Edo entzumen urritasuna duen arena, keinu hizkuntza jakin gabe. Noski, muturreko kasuak dira. Baina kontua da gure planetan, han naiz hemen, pertsona guztiok behar dugula nolabaiteko laguntza. Hauxe da Carlos eta Julioren kasua. Ozeano batek banatzen dituen bi pertsona hauek, errealitate bera bizi dute. Gurpildun aulkian egiten dute eguneroko bizimodua. Carlos 12 urteko mutikoa da, Kolombiako Nariño departamenduko landa ingurune batean jaioa, Bogota hiriburutik urrun xamar. Julio Cordea, 45 urte ditu eta Euskal Herrian bizi da Bilbo izeneko hiri handi batean. Haurtzaroko gaixotasun baten ondorioz, Carlosek galdu egin zuen bere mugikortasunik gehiena. Arrezkeroztik, 100%-ean dago laguntza beharrean, bere bizikalitatea hobetzen saiatzen diren bere gurasoen eta nazioarteko lankidetza erakundeen laguntzaren beharrean hain zuzen ere. Erakunde hauek gurpildun aulki bat eman diote, baita bere zereginetarako egokitutako aparailu bat ere, jatea, makurtzea eta idaztea errazten dizkiona. Laguntza honi esker, Carlos eskolara joan daiteke eta jendarte bizimoduan askatasun handiagoz molda daiteke. Asteburuetan Carlos bere lagunekin elkartzen da, eta Tumakon zehar paseatzera ateratzen da etxekoekin. Tumakoko kale, saltoki eta garraio publikoak ez daude egokituta mugitzeko urritasuna duten pertsonak batera eta bestera erraz ibil daitezen. Juliok, gaixotasun baskular bat izan ondoren gehiago etzele ibiliko jakin zuenean, erabat aldatu zen bere bizimodua. Hala ere, bere adoreari, etxekoen eta lagunen babesari eta gobernuaren laguntzari esker, aurrera egiten du egun ezagun. Eusko Jaurlaritzak baliaezintasun pentsio bat aitortu dio bizitza osorako. Horri esker, gizarte laguntzaile bi kontratatu ahal izan ditu, bere burua apaintzen, sukalde lanean eta etxea garbitzen laguntzeko. Eta bere sasoiari eusteko, Julio egunero joan ohi da Bizkaiko Aldundiak diruz lagundutako eguneko zentro batera. Han hartzen dituen errehabilitazio saioek, bere mendekotasuna murrizten laguntzen diote. Aisialdian Juliok novela historikoak irakurriz, bikotekidearekin ateraz edota antzerkia ikustera joanez gozatzen du. Gurpildun aulkian ibiltzea arazo izan ez dadin pentsatua eta egokitua dagoen bere hirian. Urritasun berari loturiko bi bizimoduok, beharrezko laguntzarekin bizi daitekeela eta bizimodu osoa egin daitekeela erakusten digute.